Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Amets, askotan duten sensazio bat da, nagon puntu ontara heldu naizela gertakerien kate luze ustekabaiko baten ondorioz. Esan aitena da, autu bat atzean ez duten gertakerien baitan nabiela orain nagoen leku hau betetzen, nola baitez? Ez dakit, zuk izan du sensazio hau? Amarrek daka kanta bat, esaten dula, no sé qué hacer con mi vida, solo vivo y me dejo llevar. Ni heldu nintzen naizola leku askotara. Bai. Zu? Ni, batzutan badakat, dakat sensazio hoi, alde batetik, eta autuak, ez, benetan pentsatu ote ditudan, edo benetan zen beti da atzeraka begira bada bate bai, Vale. Nustezun da epaiketa kontu bat. Vale, revisio kontu bat. Bai. Ja, vale, nire revisionek ematen dit normalean ontara, en plan de, hostia, nola heldu naiz nire oraino. Baina beste batzutan, gertatu izan zaite ere aurkakoa nolait. Gauzak erabaki eta barne indar batek tiraka jarri izan naizela martxan, zer hori lortu arte. Eta holakotan, ere pasa izan zait, hainbeste indar jarri izan agatik lorpen hortan, behin lortuta galdetzea, ze hosti ari naiz hor iten. Edo galdetzea, zergatik desir izan duen bideo hori guztia egitea eraman izan duen guzti hau. Topatzen duzu zure burua leku hortan, Amets? Amilde gitxurako hortan? Eski hau da nire ustez, gure palo, denboralienetako palo honen misterio handiena, el fuegote. Nik familian, juten baldin baga zer astrologiara, suz betetako familia bat dauka. Nire lenguzu, izosabak, aitona. Ascendentean naiz Leo. Ascendente ez barkatu, ilargia daukal Leon. Bai, egia da, bai. Intensa la vida. Eta bai da punto bat, gaina, tira eta aurrea, ez dakizera, eta horre daukan arazotako bat da, ez? Gehiegi tiratzen dugunean, edo benetan bada puntu bat ja tiratzen jarraitzen zura, eta ez dakizura benetan zergatik. Bai. Eta horrek zarantza asko pizten ditu, batzutan. Bale, nik uste Amets, asko pentsatzen da gero agian, barruan zuak ez beste zer gidatzen gituenen pasa izan zaigula guzti hau. Eta agian horren inguru izango du gaur, edo ez dakit, Ibarra Izpurua teknikan, eta Amets eta Egoitz mikroen alde hontan, ongitorri alde erantzizera. Indar gaztea zuen, segurua, alaia, indartsua, baina begietara begiratuz gero, oso zaharra zen gar bat ikusten ezakeen islatuta. Itsasoen eta mendien aurrekoa, haizearen ulua baina urrunagotik etorria. Azkarra eta argia zen, edozein bere alde jartzeko gaitasuna zeukan, baina kapritxosoa bihur zitekeen urgulloak auspotzen zuenean, egoskorra edo bidegabea ere. Inoiz ez beldurtia, edo bere beldurrak behintzat ez zuen geldiarazten, aurrera eginez egiten zuen ies. Argia zen esentzian, bidea egiten lagundu ziezazukeena edo erabat itxutu. Etzen erraza bera mantentzen, baina bera gabe ezin aurrera egin. Etzakien irakurtzen gizonen liburutan, etzakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakien zeruko seinaletan, etzakien irakurtzen. Xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzeri ta zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xora bat entzat zaukaten. Suaren paloa, gure palo maitia. 10 zenbakita gero gaude. Bai, 10 atalak egin ditugu. Maitia esan beharko. Bai, bukatu dugu pixka terreta, eta gaina oso ondia torkigu. Eta ikusi dugu pixka zuaren ibilbidea zein den. Nola zua txiki denean oso polita den, elikatzen dugun, juten da eta handitzearen arriskoa da, momentu atetik aurrera dena erretzen duela. Bai, argi asko egiten du, baina oso motza da, eta ez zerruzten bere atzean. Eta hemen nahi genuen etenalditxo bat egin, suaren inguruan hitz egiteko eta suaren energiaren inguruan hitz egiteko, badatozkigulako honen ostean lau atal, gorteko karten atalak izango dienak, eta ikusiko dugu, palo guztitan, taroteko baraja ditu lau gorteko karta diela, txotak, zaldunak, erreginak eta erregeak, eta kasu honetan,
suaren izakerarekin zer ikusia duten, lau pertsonaia dira. Baditugula segurazki denok, ez, gure bizitzetan identifikatu ditzakegun, hau da suzko zaldun bat, eta baita ere gure baitan dauden, ez, izakerak izan dituztela momentu batean hartu ditzakegun, jarrerak edo. Agian igual, hemen interesante esatea, como tarotaren gorteko kartetara heltzen ganean oso karta personifikatuak diala. Ez? Osea, beste adi igual gehiago, osea, arkano nagusik zian energia askoze, bizi energia batzuk, askoze transversalagoak, kasuan, baina orokorren nola, gero arkano txikiak izango dira gauza askoze zehatzagoak, eta gorteko kartak izango dira personifikatu dauden karta batzuk, gehiago. Eta lurtarragoak igual ere, bai. Hau da, arkano nagusia badaukate izaera jainkotiarrago bat edo, hau da, zure bizitzan, ez, berdintzait, amandregoren bat izan dezakezu, bueno, pues, amandregoren ezagarri batzuk izango dituz, baina amandregorena da oso energia algustiduna. Bai. Eta gorteko kartak ez, gorteko kartak dira topatu itzakegu horrelako pertsonak, ez, bai dira errealagoak, aragiztatuagoak. Bai, eta bueno, esatea, gaurko asmoa dela egitea revisio orokor bat, karta, bueno, energia buena, eta bueno, gero bai, betiko moduan ekarriko zeu elkarrezetxo bat, oso interesantea, eta esan, ilusioz betetzen gaituna. Esan, bueno, hasi gaitezke, zearen suaren energia honekin, ez? Karta, denboraldi honetan zehar gidatu gaitun energia honekin. Esatea, ideiarakor bezala dela suaren energia da bulkada primario bat adierazten duen energia bat, ez? Barruan pizten zaigun grinaren lehen argi txinparta, ez? Egia da, palo bakoitzaren lehenengo karta, asak, izaten dira beti txispazo bat, beti, bueno, bateko ezpatak dara korte bat, ez? Kolpe korte bat, bueno, edo ez beti, batzutan bai. Beti badakate, como energiaren bulka asierako kolpe hori, ez. Jodorowsky esaten duen, badauka liburu bat izaten duen apur bat tarotan inguruan, eta berak esaten du sua dela ekintzaren printzipioa. Piztiko unean, nola gaita izan guntzake, imaginatu ez dagoela ezer, bada Big Bang bat. Eta hor dago, gaitasun bat dena egotekoa, behin da hasiera bat, gero sortu behar da beste guztia, eta beste guztia sortu izateko hartu zuen bat prozesu, ez? Bestera bat esan da, ideiak pentsamendu bihurtu horretik agertzen den barneko behar bat da, bulkada. Eta askotan aipatzen dizugun Dismait Taroten azalpenetan, esaten denez, bastoia gure barne izatearen edo espirituaren paloa dira, espiritua edo, bueno, esan dezagun baitare bihotza, ze igual oso sinismen kristautara lotuta dago espirituaren kontu hartun, bueno, pues baitare, edo ez, edo bai, bueno, loturatzen gustatzen eta jenentzako, igual, ez? Bai. Bihotza erabidezakete. Gero baita ere, zuke, esan dezun dutatik antiraka, jende asko, kristau izan gabera bai, sinisten dula espiritu energia moduko horretan, ez? Hori izan horitzake. Nola, eta hau da, barruko bulka, sua pizten digun energia eta gugaren horren muina. Eta honek esan nahi du, suaren energia gertzen denean, oraindik gure desirak gauzatzetik urrun, egondare zerbait egiten hasteko, ekiteko edo sortzeko, energia egon badagoela, hau da, Big Bang hori. Material bat badago, gauza egiteko, nik horatzen dira bai, aztiaren kartara. Hor badago, gaitasun batzu daude, bada bulkada gauzak egiten hasteko, baina beharrezuna garatzeko beste hori, ez? Hau da, mugitzen hasteko bulkada bat badago, baina beharrezuna igual beste energia batzuekin gurutzatu, eta hor, eguna zer ikusiko dugu, saioan zehar, beste gurutzaketa hori beharrezko diala nola egite gauzatu alizateko edo helburu horiek lortu alizateko. Bai, nik, bueno, arten asko errepikatu dantzen hasi naizela, baina yoga egiten ere hasi naiz, eta gure yogako irakasleako hain desentea digu suaren energian inguruan hitz egiten eta hola. Eta zer ikusia dauka, gaztelera izango litzateke anelo hitza, ez, grina edo desira. Eta askotan desira erabiltzen dugunean, gure kaleko hizkuntzan desira erabiltzen dugu, pertsona arteko, ez, harremanetan sortzen den elementu bat adirazteko, baina desira bereza gure bulkada bat, ez, zerbait egiteko nahi hori, zerbait egiteko gogo hori, ez, bultzatzen gaituena, eta tira egiten diguna, horregatik primarioa ere, ez, barrutik ateatzen zaigun zerbait da, askotan ez dakigu zergatik agertu den ere. Hor psikoanalizia hartuko balko nuke. Bueno, edo ez dakit ze puntura arte ere batzutan jakin daiteken zerbaitek pizten digu interes hori eta egiteko nahi hori, ez, eta sua azken finean hori da, eta suak daukan energia eta indarra hor abiatzen da, baina, klaro, sua utxutxean, arriskutsua izan daiteke ere, bai. Claro, noski baitz. Aipatu diten nasketa hori begira, da, suak dauka energia bat dela grina ekintza sormenarena bai, baina esan bezala beste energiak ere bai barko ditugu. Eta pixat, ekartaldera zen guatzen ez, denboraldi hasieren itzen genula baitare, como palo bakoitzak ze energia ekartzen ditun, ez? Basua ekarriko du, bueno, sua die bastoiak, eta ekarriko du grina eta ekintza eta sormena. Badibez, haizeak ekarriko du arrazoia, intelektua, estrategia. Estrategia,
urak ekarriko du emozioak, sentimenduak, imaginazioak ekarri dezake ere bai, eta lurrak ekarriko du parte material eta fisikoa, baita lotuta oso egonkortasunarekin, eta ez, sustaritzen dira elementuekin, ez? Bai, baina lurrak materialaren barruan ere denbora sartzen du. Hori da, bai. Eta, hori interesantea. Sua da, energia denbora motzen hartzen duna, eta gero baita ere zabaltzen dihua, eta urreak dira denbora asko ze prozesu luzagoa berretuzten kartak, ez, edo paloak. Bai, bakizu, Ryder White ekin zunean urren paloa gazteleraz asko derabiltzen da pentakuloen paloa dela. Bai. Eta zen izartxoa jarri zizkielako urrei, Bai. eta horrek esan nahi zuna zen gauzak ez gure lanak edo guk egin dugun prozesu guztia materializatzen denaren magia. Horrengatik jarri zion izartxoa urrei. Vale. Ez interesantea. Ne gustatzen pentakula zeren baitare, ez, lau puntutikan bosgarren batera pasatzen da, eta beste elementua gaitzen dio, ez? Bueno, horretzen gantzake el quinto elemento pelikula, ez da izar, saio hauetan, ez, erakiet, zea, pelikulekin igual neko ezan degula. Bai, repertorio frogatxo bat. Eta margarrenakin uste ja bukatu nula. Baina, garrekarren enu baita el quinto elemento zeren, lotura txiki bat. Vale, suan energia nolakoa da, geldia, mugikorra, bada, estatikoa edo geldia ez den energia bat, ez? Ez da neutroa eta mugimendu konstantean dago, dinamismoa dauka, ez? Dinamismo horretan erabateko potentzia bat dago. Hau da, leheno esan dugu bezala, gauzak egin alizateko potentzialitate bat, badibidez, zer da? Proiektu bat astea, holtza gainean lehen aldiz kantatzea, protestara ateratzea, edo gutumat idazten hastea. Ez? Hori izango litzake daukan indarra, ez? Eta horretik esaten dugu, edo esaten digu sua pasioaren eta sorkuntzaren energia dela sortu nahi du, mugitu nahi du, eta aldatu nahi du, dauka indarrera aldatzaile bat barruan. Hala ere, labia del tarot lanean oso argi uzten denez, sua ez da nahikoa bere kabuz. Ez, esan bezala beste bere forma behar du, norabide bat, eta haien hor bai sartzen dira beste elementu bat. Ematen du gabiltzara gutxi esten sua, eta ez da demorazten behar duela bere beste batzu laguntza egin ez sino bere baita dago potentzialitate bat, baina horrek denak oreka bilatzaldera beste palo guztiak bezala, porque urean gaudenean edo kopetan gaudenean beharko dute baita ere zutikan, beharko dute, baina ez, bere baitan bada, baina orekara bidean beharko ditu besteen laguntzak, ez? Bai, eta niretzako, dene daukate arrisku bat, eta suaren arrisku bat nire da, kontrol eza. Eta ez, aipatu dituzun adibidea nahi ez dut jarri ere, eta asko momentuetan edo suak ere balio diogu apurtzeko edo ez, martxan jartzeko, bai. Ez du esan nahi, bere hortan txarra denik. Claro, eta era parte hori, ekartzea, tarotaz izteiten dugunean, ez da guletzeten indar txar eta honez, ez da kontu moraloa, ez eta ekartzea energiak itzen ezaguarrik, ez? Ez honez txar, sino momentu bako itzen, baliagar izan zaizkidun elementu ekarriko dizkigutenak. Eta esan bezala, horretik hartetan, suaren energia askotan astapen gisa agertzen da, ez? Hasiera puntu ezela, kolpe, hasierako bultza bezala. Eta ez hainbeste, produktu da azken emaitza gisa. Ez, horrek agian zer ikusi dauka, urreekin, ez, beste palo batzuekin, batez ere urreekin. Bale, nik nire ustez, zua beste elementu batzutan ikusiko dezaket ere, energia egonkor bezala, eta horteko kartetan ikusi dezakegu ere uste dut erregeak eta erreginak erakusten dutela ere, zua ez, hor mantentzeko, zutondo bat sortzeko, gaitasuna badagola. Nik nahi nunekarri mito bat, gero gonbidatuari igual ere interesatuko zaiena, jogakin jarraitu zen du naiz denboraldi guztian dantza hitz egiten eta antzerkia hitz egiten, gaur joga ekarriko dut. Justo gure irakasleak ekarri zigun suaren energiaren inguruan hausnartzeko eta suak ditun arrisku ez edo ez, ekar ditzakeen deabru ez eta hausnartzeko debidurga izeneko jainkosa baten inguruko mitua. Mitologia hinduan gertatzen dena da, jainko bakar batek aurpegi pila ditu orduan. Debidurga da Parbati jainkosaren zea berdina, beste aldaera bat da, borrokaren aldaera, kalirekin lotuta dago denak dira jainkosa berak. Baina, honek aipatzen du, emakume eder bat azaldu zela Himalaian. Kontatuko den historia da, gure irakaslea kontatu, hau da, ahozko historia da. Orduan, bersio asko daude, segurazki hongo da hemen jende bat asko dakin gauza inguruan eta esango ditan kasartu da gauza askotan, baina, kontua da, klabe ulertzea. Hemen zein den esentzia, bai? Emakume formarekin agertu zen jainko hau Himalaian. Eta intzen ederra, bere presentzia sentitutela bai zeruak eta bai infernuak. Eta zeuden hor xunba eta nixunba izeneko bi anaia asura dira, jainkoen aurka dauden edo, ez? Indiako jainkoen aurka dauden beste izaki oso boteretsu batzuk.
Eta hauek ikusi zuten, emakume jainko etorra zela, oso berezia zela, eta deitzen zioten, emakumeen artean joia bat zena edo, ez? Emakume artean berezien, eta nahi zuten beraientzako, xun bazela anaia nagusiena, nahi zuen Durga berarekin ezkontzea. Eta orduan, mezulari bat bidali zuen bere bila, Sugriba izenekoa, eta Durga badirudi oso jolastia eta ironikoa eta oso lasaia zelari aldi berean, eta Sugriba honek juntzen bere bila, eta esan zion etorri nire nagusiarekin ezkondu, hau eta beste. Eta orduan Durgak esan ziona zen, ironia handiz etorla, berak pozik egingo lukeela, baina aspaldi bere buruari promesa tonto bat egin ziola, esanez, bakarrik ezkonduko zela, batailan irabaziko zuen pertsona horrekin. Demostratzen zuena bera baina indartsuago zen. Vale. Eta Sugribak ikusi zuenean, bere bi jabeen edo jaunen boterea eta zalantzan jartzen ari zela, esan zion ez nola usartzen da emakume bakar bat nire bi jainkoen, jainkoik kontra egiten, zein uste duzu zera, eta mehatxatuzun hiletatik tira eta beraien gana eramateraino. Eta, beak bere ironiakin jarraitu zuen, esan zion, baina ezin dut nire promesa, nire buruari eginen promesa ezin dutuka, eta ezak hortan bueltatu zen. Eta, bueltatu zenean, Xuma eta Nixunbaren gana, hauek, leheno zenez, erreinuan emakumeetan ederrena eta horrela, eta lehenengo ez ezko jaso zutenean, bihurtu zen izatea emakume zea batez, handi naikeria zeukan emakume bat, zein uste du emakumea, ezak orduan etzen mezulari bat izan, bigarrena izan zen general bat, 60.000 soldadurekin, bidali zutena, Durgaren bila. Eta bidali zuten generala, deitzen zen, ezakit irakurtzen, baina Dumbralo Txana, eta honek esan nahi duena da, indioz, begirada lausoa duena. Bai? Orduan hemen jaba daukagu, bidea urben nahi bat, beharrezko nahi bat, hasieran edertasunetik, benetan nahi haute den, edertasunetik bilatzen duten zerbait beraientzako, menpe egiteko zerbait, eta bigarren mezulariaz generala doanean, kasu honetan begirada lausoa, zalantza dago, nahi dugun, ez dugun, nahi zer den nahi duguna, baina ala ere, horren bila joango naiz. Vale. Eta Durgaren gana juntzenean, berdina ez eskatu zion berarekin juteko, bere nagusien gana, eta bestela bataian hil beharko zuela. Eta Durgak esan zion, pixkatarra egiten zitzaiola, hil aurretik bataia bat egon beharko lukeela, horretarako. Eta generala oldartu zitzaionean, hitz batekin, han batekin, egin zuen desegin generala, eta hil zituen 60.000 horietatik asko, eta barkatu zituenak eskapo egin behar izan zuten. Eta orduan, juntzen 3. aldi batean, bidali zituzten Xumak eta Nixunbak Munda eta Txamunda izeneko bideabru, bera garaitzeko, eta hauek dira grina eta arrokeria, zarropuzkeria egoan nahi dut, eta lortuko dut, eta kitxo, eta orduan hauek juntzirenean, Durga jainkosak berriro ere ez, irabazi zitun, eta hemen jainkonen izen bat ere Txamunda sortzen da hortik. Kontua da, hainbat momentu horrelakoen ondorioz, badira Xuma eta Nixunda juten direna beraren gana, bataia batean irabazten ditu, bera gaina da jainko bat tigrea montatuta garaitzen ditu, soldadu guztiak ezpata batekin, arku batekin hau eta bestea, eta bataian bertan azaltzen da gainera Kali den bere bertsioa, bere kopetatik bihurtzen da Kali. Eta ezagit Kali inoiz ikusi duzuen, baina da jainko osa bat, beldurgarria dena, osea da feminitate horren edo energia femeninoaren alde suntsitzailea izan dezakena, eta erlijio hinduan badago bizitza emateko eta bizitza kentzeko gaitasuna jainko berdina dauka. Eta orduan denak garaitzen ditu eta hemen pixkat zuaren elementu ezak, eta oso handi laburtu dan, hasi naiz aiguara azkar bukaera kontatzen, baina esan nahi duena da pixka bat dene daukagula Durga jainko hau gure baitan, eta Durga jainkoak erakusten diguna da, hain zuzen ere sua erabiltzen gure baretasunetik lotura bat izateko nahi dugun horrekin. Eta apurtzeko, hau da, nahi dugun horren bila juteko, baina apurtzeko edo kontra egiteko atxikimendu beharrari adibidez bide hau luzean egin dudalako eta jarraitu behar du, naiz eta ez jakin benetan jarraitu nahi dudan, egotik izan daitekenean egin nahi duzulako, agian kanpora begira zaudelako, dituzulako helburu batzuk direnak, berdin da ospea, den errekonozimendua edo dena delakoa. Eta azken finean, suak izan beharko luke ez pasiboa noski, baina ez da bortitza ere, hau da, suaren indarrak izan behar du, pizten zaitun edo mugitzen zaitun horrekiko
horrek izan behar du motorea, nolabait Vale. esateko. Eta kontu zibi behar dugu horrekin, ez dugu amore eman behar, baina ez dugu heldu behar, ez, erretzen gaituen puntora. Eta hor da, eta ikusi dugu, ez, suaren ibilbidean ere, laua, ez, egonkortasuna, suak oberena daukala, baju dagonean, Bai. eta nola egin, zaila dena, hain zuzen ere ez, gauzen aldetik, suak eskatzen digu lana eta energia jartzea, baina kontu zibili ere ez, iparra galtzearekin edo batzutan uste duten egertatu zaigula. Lanean, gure afiziotan, artean edo dena delakoan, iritsi momentu bat dela lehen esaten zenuna, ez, eta zergatik nago egiten hau. Osea, pizten dit, ja, ez, honek. Bai, guztiz. Osea, zuk esan dezun urtatik lotuta, eta zueren energia ekarreta dibez aktivismora edo zein arte sorkuntzara, importantea da xerako galderak izatea, ez, abiatzen gaudenean nola piztu, nola garatu, ez, eta hori dia xeran ditugun galderak. Baina zuaren energia honek eta mitori lotutare bai, eman barko liguke tartetxo bat pentsatzeko nola ezerre bideo horretan zehar, zeren azkenean, eta uste gaur egun Euskal Herrian orokorren ikusten den zerbait dela, bentsanik inguruan ikusten duana da, zutikan, ez, indar eraldatzei bat aktibatu nahi izan bai, baina batean, militantzia esparruan jendea eta oso errea, hainbat dinamikin gatikan, ez, igual den eman, eta ez, derrepende funez neurtu, eta baitare, azken urtetan askotan entzaten gabiltzan kontu hori de, ez esaten ikastearen kontu hori ez muga jartzarena, eta nola etzan bihurtzen persona inbalido bat esategatik anaizu gauzan nire muga hemen dagotanik, ja ezin dut aurre egin edo niretzako denbora behar dut, erori gabe ere, porque no baitare emate gaitu beste leku batera dela hori, zaintzakeriaren ez, de repente kompromisoa oso lausoa bihurtzarena eta ez, mehan bai jakin zentzu diamakoitzaren gaitasunak eta baitare begirada ertain eta luzeko proiektu behar dutela beti sosegua eta esoik pasioa, ez, pasioaz beti erre egiten gehala, ez. Binera bila, noski. Igual, oida, eta durgak hain zuzen ere zerabiltzen du energia eta botere hori eta gure baitan daukaguna da, eta nire ustez zuak daukana da, eta gure ez, gure grinek eta bar, hoiekin oso konektatuak egon behar gula. Hau da, Paulo Coelhoek induen liburu fundamentuzko. El alquimista. El alquimistan, hau da, esaten dena, ez, zure pasioekin eta zure zeakin jakiteko zer den nahi duzuna, eta ez zehatzeko horre hon berdula, konektatu da hon berduzula horrekin, denbora hartu behar duzula, ez horren inguruan. Binkulo bat izateko zure barruko daemon horrekin. Bai, guztiz. Era bat ados. Paulo Coelho, referente. Broma. Brometan esan dut. Zuan azken fasera begira. Zemenikan aurrea bai ikusi ditugu beste palo batzuk. Adibidez, erregina eta errea hartzen dira, ez? Eta hauek, zuaren bidez heldutasunari dukatzute. Bai, energia honen heldutasun bat, ez? Ez da ja norberaren grinaren bulka bakarra. Bestekin partekatzeko gaitasuna hartzen da. Etapa honen amairan, ez? Gorteko kartauen parte honetan. Erreginak sormenaren sua zaindu eta azten du, eta erreak berriz pasioz gidatu eta bestekin partekatzen du. Geroak egun ukitzein honek hauen alde iluna zein den. Zeren adez, bastuiko erregea, bere alde ilun eta okerrean, tela marinera, ez? Bai, gorteko kartak ikusko ditugu, gero aurrengo ataletan, gorteko kartek badituzte ez, bai sotak eta bai zalduna daukate garatu gabeko energia bat, oraindik, aur nerabeak dira, alde honetan txarrekin, hau da, sotak ilusioa dauka, sotak dauka eta zalduna badauka, oldarkeria, ez zentzu txarrean, baizik eta ausardia, ez, gauzei aurre egiteko, eta erregeak eta erreginak ja dituzte energia osatuak, orduan, suaren energia ja egonkor dago, bertan. Bai. Guztia esan da uste dut, entzulek badaukatela iruditeria erokor bat nondik gatozen da noagoa zen. Bai, eta ere bautela garaia jakiteko. Agian, ezer? Ez, segi. Ez, hori agian interesante dela, ja hori, egindako lantxo honekin ja, sarrera ematea gorko gombidatuari. Bai, mesara. Irutzea dizu? Bai, aurrean. I've been dreaming all night long. Bad eyes, you were blue and bright. Brightest blue I have ever seen. But it wasn't the sky, it was the color of your eyes. Psychedelic insane game. Psychedelic, more than a thunder in the night. The head
to dream in paradise. Da-da-da-da. Gaurko gonbidatoren azken musika bildumak, hotza eta negua duen arren bere iruditeriaren oinarri, zuaren elementu datorkigu guri burura berarengan pentsatzean. Paradis abestiak adi jarri gintuen askori 2005ko urtarri hartan, eta ordutik, geldiunerik apenas izan duen bidea horratu du. 2006an, Eason, 2 urtera, Limonesen invierno 2008an, hau pandemia bete-betean, eta 0 de enero 2008an dira bere lan luzeak. Eta bi horretan, beste EP eta diska berezi atera ditu. Bida dituen gazti eta gozoak ezagutu nahi ditugu gaur berekin. Bultzatzen eta nahi gabe ere erretzen dituzten suak. Kaixo, Izaro. Kaixo. Ongi etorri, zen mozo, Ba, superondo. Bai, super interesgarria dana. Bueno, aldoten zuen mailara zerbait konpartitu. Dugu galdera bat beti iten dioguna gure gonbidatuei, eta hasi aurretik botatzen duguna dela zein den taratarekin daukazun harremana. Beitu, behin edo birritan bota dostez kartak lagun batek, baina ez dekot besterik. Egia da, nire fan batek irakurri ziala nire karta astrala baita. Bueno, jaso dut kanpotik pixkat irakurketa bat nirekiko, baina gero nik ez dut gehiegi barneratu hortan, beti pentsatzen baita ere energia txarretan, baina egia da esan duzuela, ez dauela moralizatu beharrik ez txarra edo nadala energia bat irakurri ulertu ez dala hainbeste arrisku hortan sartzea como la magia negra, ez? Bai. Eta orduen, lasai jaunator. Dale. Genitzaitzeten suaren energian inguruan, eta ez, suak desira simbolizatzen du ez, eta maiatzan gauden hontan, udaberrian indarra dela esan genezake, baita ez, bauka hortikan. Desira harrinak gauzak egitekoa, eraldaketarakoa, helburuak lortzekoa, guk bertan oso harri ikusten zaitu, baina zuk energia honekin ze lotura daukazu. Claro, jakin barko nituzke hobeto danak definituta esateko, baina egixe da, batez be paradaiz hortan, hasiera hortan, nik uste dut guzti zala, batez ere sua, eta gainera zu gaztea, ausarta, pixkat oldarra, ez, gaztasun, esan, zuera zuzko erregina esan, desde luego, esan, zua gazte, zua bizirik, baina egixe dana da, eta dokumentalean behori komentatzen eban, nik orain dana egin beharko banu, ez nintzen gai izango. Claro. Zeia zu hori, diferente dago. Baina berak izan zeban egin, ze zu hori zekon piztute. Eta ezekon beldurrik erretzeari, edo igual, aparte, zekon beste gaitasun bat taktila, ez? Nire mamak ateratzen zitun bandejak labetik eskularru gabe. Eta trapu gabe. Orduan ez dakit, igual garai hartako izarko bazekon gaitasun hori baita zua hobeto guantatzeko. Badu, ez dakit badakizun, baina txoten bastoiak badu esaten da irautzailearen edo ez, gauzak aldatzeko benetan gai dena, txoten bastoia dela hain zuzen ere, zuk esaten zunetik ez, gaztetasun horretatik igual, arriskuak ez dituzulako hain arrisku ikusten. Ez, bai. Eta oin adibidez, ezingo nuke berak egin zitun gauzak, bada, orain artista gaztengan ikusten dut gaztetasuna super argi. Behin ni asko ibiltzenaz, badauzkat lagun batzuk oso helduak dienak, 80 urte ingurukoak, eta beraiek beti izaten didate gaztaroa dauela alperri galduta gaztengan. Ez dakitelako erabiltzen daukie urri edo, ez daukie, baina ez die konstiente, eta ez die ez da gai guztiz ondo aprobetxatzeko esaten dute, beraiek ondo aprobetxatuko luketela orain gaztaroa. Eta pixkat bada hori, baina ez badeko zu ingenuidade hori ezin da zuz gauzak egin. Osa, jakinda dena ezin da. Gaur egun gaztengan ikuste eta pentsatzen dut, gaztea da! Zederra, sensazio hori, Bueno, ederra eta txarra, Baina, ederra igual gehiago, zer? Ez? Bauka bere, ez da ditu, netzako dauka, gaztara dauka hori. Nik esaten dut txarra, giguste dituzunean gazte, esaten zura, nila naiz. Gero ikusiko zendik amarrutetara atzera bira orain, eta esan zai bira zegaztan nintzen. Guztiz, nik uste baiet. Nik uste entzait asko inozentzi puntu hori, eta itzuliko banintz, beti, pentsatu izan dut, nik ere itzuliko banintz ez ez, hori dakiten guztiak egin, eske hori da asuntua. Claro. Hori da, claro.
Bai. Bueno, aurrea jarri torretik. Hemen, barkamen eskatu behar dizugu. A ver. Ez dakit iritsi zaizun. Kontua da, bueno, guk lehenengo denboraldian. Bai. Gazteak zineten, bale. Gazteak ginen. Geneukan atal bat maitaleak deitzen zena, eta maitaleak bi atalean, aipatu genuen zure eider, Vale. Bakizun hundik handi joan? A ver. Zure eider bideoa. Kontua da, ez da, kontua da, hemen, esan genula eider zure hiloba zela. Nire hiloba? Bai. Oh, wow. Eta iritsi zaigu, ez dakit, 3 pertsonen gandik uste da, eta betantzezit bi burura, edurne azkaraten, WhatsApp adidazten, en plan, tu, izarok ez daukai. Ez daukat hilobarik. Eta gero lankide batek ere, esan zian, baina izarok ez daukat, bai, badakit, ez dauka hilobarik nastu egin ginen, kontua da, bueno, maitaren inguruan itzen genuen pixkat, maitasune romantikoaren inguruan, eta maitasune romantikoari kritika eta hola, eta jarri genitun kanta ezberdinen adibideak, pixkat zalantzan jartzen zutenak hori. Eta ipatzen genuen zen eiderren abestiarekin, nola ezagutzen ez zaitu norbait, pentsatu ezakenez, zure bikotea den norbait dela, eta nola jolasten zenun pixkatorrez, maitasune romantikoarekin. Gertatzen dena da, eta erroa botako digu lagun batek behin esan zigula, kantanen berria ematen esan zigun, baina bere hiloba da. Eta guk, evidentemente, filtrori gabe, asumitu genuen hiloba bat zeneuka. Ez dekot hilobarik, nire hispani baino gazteagoa da. Eta ez dekot hilobarik. Egia da, romantikoa terminoak dekola oso kutsu negatiboa, eta ulertzen dodala, eta hori, baina egia da nik generalean dena romantizatzen dodala. Hau lagun batentzat zan abestia eiderrentzat, eta dantzan agertzen dena da eider bera. Eta egia da maitemindu ginela, lagun moduen igual niretzako lehengo maitemin fuertea obsesionatu ginela, elkarrekin. Eta bueno, gerora, gauza ia gehienekin ni romantikoki asko harremantzenaz. Eta orduen, danotaz maite mintzenaz generalean, gauza askokin maite mintzenaz, kriston pila. Eta orduen bai, iruditzen jatala batzutan oso itxia, ezta, romantikoa lotzen danean beti, ez bikote, definitu batekin, esko nik gauzatenekin maite mintzen. Eski hor justu baina tal horretan aipatzen unzerra izen, Brigitte Basaidek ikartzen zula, erromantikotasuna ez denula kendu behar, maitasuna eta erromantikotasuna etzela desartu hartzena zela bestelako logika batzuk. Guztiz. Eta importantea da, justo lagunekin baita ez, erromantikoa balima da, pertsona zaintzea eta pari bat egitea eta ez, zure maitasuna adieraztea da zoragarria. Eta norberekiko baita, Eta pixkat ez hain antropozentrista baita ere, inguruakin, zerua urdina badago, edo existentziakin berarekin, oso maite binduta sentitzen azni. Eta uste justu baita romantizismoa atorrela apurtzera, gauza hain razionalekin dena ezin dela zuk esan dozu moduen den azaldu. Eta batzutan usteot oso banatuta bizi garela gura animalitik, eta hori arazo bat dela, dana nahi dugu beti teorizatu, dana nahi dugu, usteot bai dela baita zurion arazo bat batez ere. Mendebaleko kultura. Eta batzutan pixkaten marko genioke kaso gehiago, ez dakit bihotza edo tripa edo dena dalakoa, baina hemen barruan mugitzen dien gauzeri, Maitemina aipatuzu eta gauzekin maitemindu egoteaz, maitemindu zabe aste betera emango zuen kontzertu horrekin. Bekera zoaz, horreko astean, maitemindua. Maiteminduta nago. Maiteminduta nago kontzertu hortaz, eta dinok ez da gertatu, imaginatu, super abstraktuan. Maiteminduta nago 0 de enero-taz, nietzako itzen dalako disko oso importante bat, eta baita prozesuakin izen da urteta erdi superpolit bat, gira izen da oso polita, eta Google Elkarlanien sortu dugun gure lantaldean familiakin hau guztiz maite mindute, eta baita nire berseinoakin 0 de enero hontan. Limoietan ez nahuain maite mindute izaro hartaz, baina orain beste leku bat danerako. Eta orduen baina zentzu hortan oso konektatuta, eta lasai. Piskat ezain desdramatizatuta baita, behar nebala. Orain esaten duzu 0 de enero honetan zabela galetea arro, egindako bidea, zebintzat sosegua baduzula. Nola da lan bat proiektatzea horrela, hau da, 0 de enero egin baino lehen, bazen den puntu baten, eta badago, como ez, hausnarketa bat, geldialdi bat, krisi bat, eta esadezu, venga, beste zerbaitera noa, hemen pauso bat eman barra dago, eta proiektatzen duzu, eta orain zaude leku honetan, ja atzera behirakoa dagoen leku honetan. Nola da bide hori? Ze tarte dago, ze ezagorra ditu? Arraroa da, egizera normalien hiri pasatzen jatala, konposatzen dodala, ulertu aurretik zer da bien gertatzen. Orduan, idatzinan ez dakitzen bat denbora daramadan hemen, eta gero idatzen ditun beste pare bat,
eta ondino kontzientekin ni ez neuen nire gorputza edo nire ez dakit espiritua zeuen lekuen, eta gerora azten kantuek ulertzen. Eta niretzako hori kurioso edo, aztotzet nire buruari zentzu hortan galgari jartzen, zatotzet idatzi bihar dozunez, gero saiatuko naz ni ulertzen, segixe da batzutan goazela buruakin lehenengo, eta beti, ezin da. Eta ordu nietzako kuriosoa da, kantuak entzun gero, eta esan, oin dana ulertzeot, igual bila betera, oin ulertzeot dana. Eta azte zara eraikitzen 0 de enero hori, mendixe, ez dakizea, auta beste. Eta badau lehengo salto hori, lehengo zuk zure buruan pentsatzen dozunien dana, gero, hau izan da niretzako lanketa bat aurreko diskoetan ikasi dana, dano garela gure zirkunstantziak, ez? Eta gure zirkunstantzien barruen dagoela baita gure baliabidea, kasu honetan handiena ekonomikoa. Orduen beti buruan dekozun hori gero guztiz ez da gorpusten mundu fisikoan. Baina horrekin bizitzen bai ikasi dut, ez da bela bez guztiz definitu nahi, zure baliabidekin zer egin aldozun horrek. Zuk igual aldozula egin beste zeozer, baina momentu hortan zure zirkunstantzien akorde doan zeozer ekoitzi bartozula. Eta hori frustrantea da, eh? Niretzako zaila izan da hori onartzien. Baina, bueno, gero egin dozu aurrera, saiatzen zara egin nahi duzuzenak, horren barruen alik eta ondoen, eta momentu baten hori visualizatzen neban gira bukaera, egia esan, izan da lehengo aldiz, ez nebala visualizatzen gira bukaera, 0 de enerorekin. Zala, hasiera bai, baina bukaera ez. Eta bapatien heldu garaia onaino, pasau da hori dana, eta nire asko gustatzen ja, eta esaten da biela zoriontasuna dela zoriontasunaren ataria. Zegero ja bertara heltzen zarenien, bueno. Baina, bai da politia aurreko, ez? Aurre ikustaldi osue zer etorriko dan, zegero heltzen dan momentuen, zaila da benetan, ulertzea, heldu dala, eta zure gorputzaz da inbeste aldatzen. Ez que ez da tangible. Hor dago puntu bat, nik ere, holako zeatan ez, zentzu kontzertu bat, itxiera kontzertu bat, eta bat eta bakarra da. Bat eta bakarra da. Koreografia batzuk, izugarriak, xorieri, buru galtzekue, eta esaten hotzen jaiotzi, behin bakarrik egingo dugu hau, eta jaiotzek esaten baita merezi dau, merezi dau, bakarrik egiteek. Eta, bai? Joku bagoa, zentak erzongo baitu ikusteko. Nik baitut, izteko olatxalbadorak ere ipatu zeguntzuk esaten zenuna, batzutan ez, kantak idatzi, eta jakin gabe, zergatik idazten ditun, eta gerora ez, ulertu, edo kantak berak ere lagundu ulertzen, ez? Osa, badagola hor zerbait, ez? Zuzaten zuna, ateatzen dela beste toki batetik, ez dena burua, eta gero laguntzen izuna igual, ez? Reposatzen edo beste toki batetik ulertzen. Eta geho, argi dago, denek ditugula elementu guztia gure baitan, eta baina kontatu duzun guztiak zer ikusi oso ondia dauka suarekin. Baita, gero gainera, ni gero zer naz, ni lurra naz berez, ez? Ez, Capricornio, eta nire karta astral hortan dena komen dauzkat Capricornio, gora bera eskerrezkubi. Hori da superlurra, ez? Hori zer da, bai, ez? Pixka bai, baina egixetana da, pixkatan, ez dakit gauza, hain primarioak diela, dano gara pixkat puzle bat, ez? Bai. Inorrez da gauza bat, evidentemente. Eta gara parte zirkustantzia daude. Zirkustantzia. Zuazela como bolatzen zirkustantzietara. Baina nik uste nahan ez nintzela izango bat ere zua, baina onsarien imerretan pentsagot desenteko zua nazela. Bai. Eusketena ditugu elementu guzti hori. Egia, gure lotzen zaitugula suaren parte honekin, como ez, zergatik ez dute egingo hori. Horrekin lotzen zaitugu. Bai. Sanet, ikusten dena velodromokoa edo bekau bada parte bade, izatik ez. Eta aragoaz. Eta niretzako bat, nik adibidez, entzun izan zaitu elkarrizketetan esaten ez, musikan ere hasi zinenean, zurekin ez, elkarrizketa bat izan, presnago badakitez, artistek ezain beste birazein dagoen egiten musika, eta zuk izan zenula hausnarketa hori ez, eta zeba ez, eta batez ere igual hor generaldetikan badagoela ez, mutilek egiten dute. Nizo bai. Ez que gainera kuriosoa da, ze gero eta lenguen beste artistatekin egon nintzen bertan 60 urte dekozenak, eta nik kontatzen otzazen nire gauzak 90 da berak pixka barre egiten zosten, esaten zosten, eske niretzako zu oraindik zuzara esaten dozun hori beste gazteena. Baina gixetana da, eta ja ez dakit nora juna zen, hau da nire gauza oso, zein izen da galdera? Galdera izan da, pixkat, zuk daukazula, esan dizugu badaukazula ez, zergatik ez. Hori, zergatik ez. Ze gero eta helduagoa izan, eta gero eta
revisioa gero eta handiagoa izan, nik bai aukio desentetan ubikatzeko behar dut nire buruari azpimarratu edo gogoratu, eske bizitzak estekola zentzurik. Eta esteko zentzurik, bizigara harri eta ur bola baten, uniberso baten eskegita, eta bapatien igual zuzauz, en la sede elektronika. Eta ni pentsatzu, ze zentzudeko, guk eman dutzegu zentzu konkretu hau, bizitzeko modu konkretu honi, baina izango baginen geopardo bat, edo izango baginen inurri batez. Osea, ez dakit gure gizarteak eboluzionatu du modu ontara antolatzera gure bizitza, baina berez, bizitzak berak ez deko zentzurik, orduen berdin hilko bagara. Berdin efimeroak bagara eta berez ez badu importako zer egon garen egiten, zertarako ez dut egingo zio zer lotxa edo beldur puntu bat emoten duzulako gauza hori ona baldin bada. Oholtza batera irten da kantatzera. Nik holan indartzen neban nire buru esazetarako esara urtengo. Urten. Zeona. Zaigu gureak egin du zorduan Busa galdu dugu dirurik ez dugu ezagezurra Ta zerua dago iluna baino hundi ikusten da Hau ez zegoen gaur egin beharrekoen zerrendan Aukeratu banu xuria izango zen ezaldiek Etorri nirekin ezaite xoratuen emaitia Ta burua dago iluna baina ondo ikusten da Hau bai zegoen gaur egin nahi genuenaren zerrendan Ta hemen zain geunden bizitzaren gailurra Zederra den bizirik egotea Derregoa Da zurekin egiten badut nire bidea Zaldiak ditugula jakinez Saldu genizun potxoka hori erromantikotasuna eta pixkatorn aldarria hartuta jarraituko dugu, bide bat, aipatu zaitu gain batetan, egia esan. Eta lehen denboraldien ekarri nahi genizun, konfesatuko dizugu. Arkano nagusia zela ikusten zaitugulako, lehenengo. Gure gonbidatu izan dira oso arkano nagusi level. Bino bai, oain serio, izarrean pentsatzen genuen ekartza, batetik Durangon zurekin itzen genunean, esan genuen ez, ekarta izango zinen, eta izarra bota zenun, edo izarra atea zen hor gai bezala. Eta bestetik, izarrak badaukalako esanaietako bat, eta pixkat romantikotasunarekin lotzen, eta zuk dokumentalean aipatzen dituzun gauzatzen inguruan. Izarra da puntu bat, ibilbide luzea jasota gero, eta erortzen zaizkizunean zure uste zaharrak eta iristen zean zure lehenengo hasira, ez? Eta zure gauean, zure biluztasunean, sentitzen zunean gauzak ongi ongo direta da, ez? Iparra badakizula nundik jo, eta badakizula gauzak, ez? Sinpletasun horretan badakizula gauzak ongi jongo diela. Eta izarrak baditu bi pitxar, eta bi pitxar horietan nahi da urak emozioak eta, ez? Intuizioa eta simbolizatzen dut, ari da
erreparatu gabe botatzen, hau da, kontuan, ez kontatu gabe zenbat ur botatzen ari naizen. Eta hor badago ez, metafora bat izarrak daukana dela, gero eta gehiago bota, edo konfiantza gehiago horrekin bota, pitxar hori ez da ustuko, ez? Eta hor, bueno, guk ikusi izan dugunatik, bai kontzertutan, elkarrizketetan, eta Ola Jaintziartek, Ola Salvadorek aipatu dugunagatik, badakazu ez, eskuzabaltasunerako gaitasun bat edo, igual zuri naturalki atetzen zaizuna, baina dokumentalean, Limoiari eztia dokumentalean, aipatzen zuna eta guri asko gustatzen zaiguna da, hor badagola ere autu bat, ez, eskuzabaltasunerako autu bat, eta aia nik esan nuke politikoa dela, ez? Eta zuk aipatzen duzu momentu batean, nola zuk besteentzako lurremankor bat sortu nahi izateak ez izula zurik entzen, zure lurra zula kaltetuko, eta esaten duzu, konparatzen gaituzu pertsona loreekin, hor pixkat, ez? Loratu iten garela, inguru giro egokia baldin badaukagu, ez? Eta zuk jaso izan duzula, edo zu loratu zehala asko izan duzun inguru giro horrengatik, eta nahiko zenukela, ez? Zuk inguru giro loragarri bat sortu bestentzako, xamurtasun aldarrikatu, elkar ulertu naia eta txikitasun hortatik, landare eremu pila bat loratu, nahi duten landareak etortzeko gurera loratzera. Ezakit, zuretzako zer esan nahi dute mimoek? Jo, eske... Egixe da, ni orain nagoela oso unkituta gauza, ez dakit, komunitateko gauzekin, edo gauza belaunaldiko gauzekin, edo justu gainera pelikulatik izan oin dela aste bat edo bi izan dela Here, eta nik badekot kantu bat baita Aki deitzen dana, erderaz pelikula hori Aki izan, eta pixka zan etxe baten historia guztia, Big Banetik, ez, gero hor zer zegon dinosaurioen aroan, ez dakiz, gero etxe hortan zenbat jende bizi izan diren, zer gertatzen dan, eta niretzako norbaiti zerbait eman, norbaiten gandik jaso, dala pixkat historia bera, holandala, ez? Eta garela, hori, gauza txiki bat kate oso handi baten, niri horrekazako unkitzen hau, kriston pila. Eta orduen, alizetien norbaiten lurra ondu, edo lore bat urestatu, jakina gero igual zuk, ez duzula lore hori inoiz ezagutuko, baina existiduko dala, pixkat, ez deko labizitzak zentzurik, baina hori izango litzake nik hartuko notzen zentzu bakarnetariko bat, ez? Erruberak bueltaka jarraitzea, eta ez garela inor hain garrantzitsuak, eta aldi berean deno garela garrantzitsuak, ez? Eta mundua ere ikitzen dela jende anonimoz, eta nik benetan sinisten dut, ez? Batzutan, lan hori, etengabeko lan hori, eta saretze hori, eta bada batzutan jendeak asko infantilizatzen du ezaugarri horretanak asko infantilizatzen ditu, bai fantasia, bai samurtasuna, bai mimoa, bai biguna izate hori beti lotu izan da ahultasunarekin. Eta pixkat niretzako zan, eske guztiz kontrako, norbaitek goizero jaikitzen danak eta erabekitzen da benak, ez eskenik aportatu egingo dut, gaurtik azita, edo behintzat ez dut molestatuko, ez? Bada, erabaki politiko bat da zuk nahi izatea bizitza hontan erein. Eta ez erein sostengu gabe, baina bai, eta nik uste jende askok egiten du hori, normalean oso desapertzibituta pasatzen direnak, ze ez dute zaratarik egiten, baina nik uste beraiei esker, bizitzak zentzua du oraindik, beraiei esker. Esan nuke bizitzak mantentzen dela. Bai, beraiei esker, bai. Porque aipatzen dezun guztionetan, badago ere bai, lan ikusatzen badela, eta zaizera, baita nundikan egiten dien gauzak, eta oso elementu femeninoa dela, eta beti behiratzen zaien maskulinitateari historiaren errubera guzti hau, guztionetan agente aktibo izan dena, ben egitan mantendu sare guztia, eta bizera honarazia dituna da beste guztia. Guztiz. Mendebaleko kultura zitzeten abile, gero beste jende hartetan ikusi beharko litzake nola egin den. Eta interesante zeren da justu hori, lan ikusezin hori egiten duenak, da mantentzen duena gorputza bizirik zeren, ez ditu behar soikan ekoizpenak edo ekoizkinak, baizik eta bartu baita bestelako lan guztiabek eta lan emozionala gauza nola egiten dien, zen mimoz egiten dien, leku egitea guzti horri, da superimportantea eta importantezatik urrunago da bere bezikoa. Bai, eta gero, nire ustez ez ditugun gizarte hauetan, en plan, ultraneoliberala kompetizio, ezak izarra oso batzutan ere, publikoki ez, aldarria egin daitek ez, lehenengo iristearena, eta zuk zurean enfokatu behar, eta zer, eta
horretan guztian, eta niretzako bada zerbait oso, sotila izango da, baina oso esanguratsua, ez? Justo besteen zaintzari eta besteen gantzuk esantzuna gaina. Igual momentuan, lore hori ez du ikusiko zuk, edo bino horri fokua jartzea eta horri atentzioa jartzea. Bai, harmonizatzea niretzako, ez? Eta egia da badala energia oso femenino bat. Eta batzutan harmonizatzea eta zaintza lotzen da zerbait oso pasiboarekin, baina berez superaktiboa da. Kontua da, pasatzen dela pixkat hori leku isilago batetik edo, ze normalean zaintzen eta harmonizatzen da bilena isilik dago, ze dago entzuten da dau begira. Eta bestea normalean desharmonizatzen da bilena, dau turukutukutuk. Txindatatzukin tan. Baina kontua da, gero, harmonizatzaileak falta direnean, agur. Bai. Erabat. Bai, danetzako oso elementu polit bat da hor, ere, zuk esantzuna, ez? Eta, genealogiaren garrantzia, ez? Osa, alde batetik, etorri direnei edo eman digutenei aitortu, eta zuk ematen duzun ere horrekin lotura badaukala, ez kate badela, ez ere ezetik sortzen den zerbait, eta bai, eta hortzuk batez ere ez, referentzia izan da zuk ere besteentzako. Bai, badaiko Mikel Urdangarine kantu bat, ditzen dela zurea da, niretzako dauela super ondo definituta 3 esalditan, aberko goratzen nazen, baina da, nik dudana zurea da hartzazu, nik dudana jasoa da eroaizu, eta nik dudana, 3. zein da, nik dudana, bakero begiratu beharko dugu, baina pixka badala hori ez, osan, guk dekoguna ere asko jasoa da, orduan bebai da, dana dala oso fluidoa, eta batzutan estankatzen garela, eta ni, eta uste dut bagauzela gizarte baten, zuk esan dozuna lehen, pixkat irauli dugula zaintza eta autozaintza, eta hor muga batzuk pasatu ditugula, eta batean jendea oso berekoia da. Bai. Mimoen kontuarekin da guzti hau, eta bar, da como badago gizakeren ulermen bat oso gurea dena ere bai oso mendebaleko kulturena dela ni eta nere baitan, eta nere azalmintzaren barruan, ez? Eta justu kontrako, gu bagean horbait gea gure ingurua ere bai. Hau da, eta figatu, inarek eta txiki bat, ni amaitxekin edo, ni zurekin edo, ni joarrekin tenikarekin, baitut, ezautetu nire parte desberdinak, eta nahi sortua zuen baitan ere bai, ez? Orduan dako makeio de bentzeten artisten munduan edo ez, akademian sortzai, eski ez da existitzen. Eta hori feminismoak asko egin du ez, aitortzarena egitza kolektiboak esaterena. Evidentemente, ni hemen nabilidazten, esken hori dia guzti hauekin eta mugimenduan izan dago konversazio guztien emaitzako. Hortaz, bai, funtzionatzen du horrela artisten munduak izenekin eta ez da izer, baina baitara aitortzarena, como gu hemen gaude, zuei denei esker, ez? Eta guri esker, osea, eta hori interesantea, zeren mimoen kontuak eta horrela remantzeak bai gerturatzen du edo komunitatea egikaritzen du gehiago, debentzat josten du gehiago. Bai, ze gainera muga fisikoa, da fisikoa, baina niretzako ez da, ez deko zentzu gehiagirik ez da, osea, bizigara behitu ez dakit katuek, etengabe elkarren beruen, elkarren, ez? Gu gaztuna gara baita ere, eta gu gaztu nixedanak elkarren gainien bizi die. Eta batien gu banatu gara, ez? Tik, eta ezke gara animali sozial bat. Ezke ez gara bestea, ez gara. Ezke sozialtasun gabe ez gara existitzen. Bai. Eta beste kultura batzuan ikusten da, bezut idealizatu nahi ez, bino, seguraski Asiako nahi Japonetartzen zaiten burura ez, beste kultura batzuan kolektiboak asko zere pixo handiagoa dauka. Eta niretzak hemen gaina gaur egun zuk esantzunetik ganez, osea, norberaren zaintza ezak izan, osea, bada aldarri kapen bat ere, zuk zure egin behar duzu, eskeni, azken moradan entzun dut igual dexente, osea, besteen etzaizu importa behar, eta zuk zure guztak, eta zure guztak gaina ez erezetik etorreko balia. Bai. Baina lehengo zu hori ulertzen dudala nundi datorren, normalin gauza danak dira reakzionarioak, ez da beste falta bati. Tardun beti da punta batera, gero bestera, gero orekatzeko, ez? Baina, jolin, pixkat bai emoteozte, baina igual bai da baita sartu nadizela, eta urrengo belaunaldiei buruz nabilela, ez? Irudi pesimistago bat. A ber, ba. Nahi beste libururen atzean eskuta zaitez, baina inbeste hitzekin jastakizun horrezaren, etorrita esango dizut nola itzultzen den. Hizkuntza bakar batean ondo ulertzen den, helburua garbi gorrotatzea alden, dakidanetan esango dizut nola ez.
hasi berri isilik geratu nintzen, irainetan igerian alaberrez, baina ez dizut bueltatuko bat bera ere ez. Txitu nazagazu albazu. Bueno, gauza mimoetaz eta erromantizismoaz eta arago, bueno, ez famak badu ere alde ilun bat. Iazko urte amaieran Oiartzunen zu ikusteko aukera izan genuen, kantu giltzan, soldasaldi musikatutan. Egon zinete, no? Bai, bueno, hain egin behar dut nintzea, nik eskatu nizuten olat eta zilekarrekin kantatzeko. Bai! Atzeko puntan, zuaitz baten onduen, bai, gogoratzen dut. Bueno, nahi oso, intzitzegun oso digarriak horren inguran egon ginen hitz egiten, Olatxola horrek hasi zula elkarrizketa esaten zu pertsonalki ezagututa, eta zure inguruan daukan irudia ez, bat izan da, askotan oso txokante intzaiola beste zuri buruz entzutea, edo zure buruz dakaten ideia ez, eta elkarrizketa hasi zenun zuk esaten puntu batetik aurrea, zuk egin behar izan duzun lanketa bat izan dela, eta sumitu behar izan duzun goza dela, hein handi batean, pertsona batzuk ez zaituztela gustoko, abia puntu bezala, naiz eta zu ez ezagutu. Eta hor, pixkat jasotzen dienez, nahiko genuke pixkat entzunez, zer den hor mugitzen dena, eta hor sortzen dienez, aurre iritziak famarekin, batez ere uste dut zure hitzetan ez, fama puntu batetik aurrera ez, lortzen bat imaduzu arrakasta, ohikoa edo bataz bestekotik gora. Bai, gainera, eske mundua, gizakion mundua zaila da ulertzeko. Ze guk eraiki dugu, batzutan ibiltzen gara autobiktimizazio hortan, ez da gizartea nire kontra gizartea izango balitz bezala zeozer ez danazu, baina ezke dano gara. Eta orduen nola edo hola ezin dugu inoiz autokritika hori gainetik kendu. Baina, orain ninauen lekutik, askoz erosoago daramat, beste batek aukitzea nire buruzko kontzeptu bat, nik ez deko dan nik hor bezer esateko aukitzea. Baina lehen, dezeroso neuen niretzako nire sentsazioa zan, nire besoa kilometrikoa zala, baina nik ez nekisen zemat ereinoko luzera. Orduen, nik zaindu nezaken onaino, baina nik ez nekisen gero nire besoaren 750 kilometroan, norbait ari bazan niri hain gehien, ez? Eta nola kontrolatu hain gorputz kilometriko bat ezin baldin badot. Torno niretzako izen zen ariketa superinteresgarri bat, nire psikologak esaten zazten moduen, gura izeak hartu eta moztu. Osa, moztu, ze luzatze guzti hori ja ez da zurea. Orduan, ja ezin dozu hori zaindu. Eta egixe da, mimoen iraultza hortatik, beti behar izan dutela gauzak gobernatu, ez? Baserri baten moduen, ez? Edo gauzak egotiek gobernatuta. Eta arduen ja, nire hemendik aurrerako kilometro guztiek ezin nilun gobernau. Eta arduen zoratu jen ninuten. Hipotesi guzti horiek zer aldan egon norbait esaten orain dela. Eta arduen hartu nituen gura izak, moztu nituen, eta zen nire gorputza hau da, onaino heltzen da, osa ni heltzen zen lekura, eta haratago ez naiz heltzen. Egixe da, ni oso enfokatuta neuela gauza txarretan eta minean. Ze hori dokumentalin esaten nahen moduen ez, minak arreta handia deitzen da, eta zudeko zuri etxe bat zutan, eta deskontrolatua dago, eta orduen, nahiz eta beste aldien egon lore bat hasten, zuk lehengo zua itzali behar dozu. Ze, ez pauzu itzaltzen ez, nahiz da gero zua izan, bezakizar, baina itzali behar dozu. Behin itzalita, gero bai konturatu naz, orain adibidez jasotzen dodana, dala guztiz ezberdina. Orduan ez dakit bez guztiz, kanpotik datorren zeo zer dan, edo norbere perspektiba ere badan. Ze orain, sentitzenaz, supermaitatuan azela. Orduan kuriosoa da. Ez dakit zerbaitek klik egin zuen nire buruan, edo zerbaitek klik egin zuen baita kanpoan, ze hasi nintzenien, nik bai jasotzen eban, mezu bat dala animo, zuk aldozu egin, eta gero, ez, edo empoderatu zaitez, ez, edo ez dakiz zer, eta gero egin, eta que flipada, orduen da, o egingo dot,
o ez tindote egin, osea, zer da kontua? Nik uste dut badekogula animatzeko joera hipokrita bat. Animatzen dugula jendea, ez, arrakasta izatera eta gero daukanean ez aigu gustatzen. Ze oso txarto kudeatzen dugu beste norbaiten arrakasta, definitu beharko genuke, baina beste baten ongizatea, zoriontasuna edo lortzea nahi duena. Edo zein gauzatan, kasu honetan niretzako, famarekin edo karrera bat aukitzana musikalki, eske inkluso musikalki karrera bat izan nahi ez duen norbaiti esaio gustatzen nik aukitzea karrera, baina zer zizuk ez duzu nahi, igual zuko kindegi bat nahi dezu zabaldu, orduen egin zure bidea pixkat, ez? Baina bada zaila pixkat hori ulertzeko, ez dakit zer dan. Nik ez dara. Nik ez dara. Bai, bueno, esan. Ez, begeneukan berez, beste galdera, baina igual pasako nuke aurrera xeagorako, ze justu igual sartu geha. Bai, nire baitare, como enkarren nahi nun, horretan, oza, gorazez, zalantzan jarri zela, por ejemplo, galdetu zaizula zure zerratikan bete behar zenun, zeharrokeri bete nahi zatea belodromo. Eta, karo, guzti honetan badago, jendarte kultura eta zaizer, eta ez, badakabula como fokuan, ez, foko mediatikoan dagoen pertsona hori normalen suntxitzeko jarrera eta jora daude, eta liberen maitatzeko ere, bai? Osa, fan movimendua da, justo baitare, como horren, ez, gurpile horrela bertan daguna, behan gero baitare, evidentemente, mensartzen da, gauza dela, sorpresa, emakume izanatik hartzen den galdera pila bat. Misoginia da, beti denaren itxasoa da misoginia, eta gero hortik goera, nahi osun txalupa eraiki. Baina beti hori da hor dauen gauza bat. Hori da, eta diot horretik anez, esatezen duen guztionetan, ze pixu daukan guztionek era, en plan de, hostia, karo, zuzure mamuetaz, eta ematen dela zure prozesu propioa. Eta no eski bai, zure psikologia daukazute zaizer, baina gero jende hartezua gauzak egiten, ez, norberak bizializateko seumere generoa prozesu batzuk edo ez bizitzeko. Bai, guztiz. Eta aderatzuk egiteko, eta ez, hori horrekin lotu eta purot esan dezuna. Nik, orduan galdera prestatuta genuena, botako dut, zeia justo sartu da kontzertu kontutan eta hola, hor kontzertuan kontuan, guk dakigula bintzat, igual eskapaten zego baten bat, baina zea, holako ez, kontzertu handi bat, belodromoa edo bek izan daitekena, egitera, ausartu animatu den euskal emakumezko musikari bakarra. Eta hau nik behin entzunun, Beyoncéren inguruan, Estadio Olimpika bete bertzula eta hola, eta nola den tipa bat, mundu mailan keien saltzen dunetakoa maila guztitan, eta gero Estadio Olimpika betetzeko zailtasun handiak izan zitula konparatzen, bera baina askoz ere gutxiago saltzen duten artistekin Coldplay eta bar. Eta hor, justo sartuta matxismo ezakizer, artikulan aipatzen zen arrazoietako bat, hipotesi bat zen, gizon asko nahiz eta musika hori entzun, kotxean, lanean ezakizer, ez direla gai publikoki emakume baten kontzertu batetara jutea. Ez trago hori pasatzea eta bestek horrela irakurtzeko aukera edo izatea. Eta hor, sortzen zitzaigun galdera bada, ez? Orduan, guk marikok eta emakume bakar betetzen ditugu horako kontzertu motak? Tal cual. Kontu da, eske gainera, hau da gauza bat, nik nire beste artista emakumekin asko berba egindu dana, eta uste Albina entzune bala esaten, eta niretzako izen zen, claro, de repente zaban, eske mutilek, bueno, definitu ezagun, baina zuek biok ezari gizonak. Baina gizonek, gizona bakarrik entzuten dituzte, edo behintzat aitortuko dute, baina guk mundu guztia entzuten dugu, indiferentemente. Gustatzen baldin bazaizu, edo ez, gero, baina ez duzu liburu bat ez erosten, gizon batek idatzi duelako. Eta, karo, konturatu nintzen hortaz, joan nintzen begiratzera, karo, egia da orain gainera gertatzen ari dela, sarreran salmenta soratu dela, gauza oso konkretu batzuetan, ez? Eta nik nire burua izaten nion, eta, nola? Eta non geratzen gabiz beste hainbat artista, ez pixkat Beyoncérena ekarrita maira, eta sartu nintzen begiratzera bekeko sarreretan, datuak daude ez, 80% emakumeak dira. Eta pentsatu nien, ostra, egia da. Ze, hau beti pentsatu, normala da, esan nahiot, logika bat badauka, ze gizonei erakutsi zaie, beraien erakutsi zaie, edo, erakutsi diegu, kendu gabe como autokritika hori, baina beraien mundu ikuskera dela mundu ikuskera. Zabala. Unibertsala dela. Unibertsala. Eta gero, emakumeok daukagula, emakumei buruzko mundu ikuskera bat, beste komunitateak daukatela beste bat, kolektibo bakoitza daukala bere mundu ikuskera txikia, eta
universala dela gizonena. Orduen, klaro, gizonentzat nik egiten dodana, akaso, ez bazara ja gizon kuratu bat, nun ja hori pasatu dozun, zuretzako, ez da zuri buruzari, ez da zure munduari buruzari, baina gero orain nik konturatzen naz, jendearen artea entzuten, bizitzen, irakurtzen tabar, egia da, zelan, kasu honetan ni, emakume bezala, behartu nahi zen, ni nire buruari behartu diodan, mundu ikuskera zabaltzen, zen nire mundu ikuskera mugatua zan, daukaten mundu ikuskera handiagoa da orain, eta nik uste dut, generalean, emakumeek arte hobea egiten dutela. Ni da durekin, de hecho, esan dezunean konsumitzen du laurokorren gizonetan, esan nik kontotzen naiz nire kultura autaketan, oza, musikalizatala nahiko emakume zarean naizela, de hecho, gizonak igual gutxago, eta irakurtzen taula, igual ez da bat, eta irakurtzen ere bai naizela oso en plan, emakumeak idatzi duzen gauzak irakurtzen dutela, zeren gizonak jairutzeit como asko idatzi dela, como mende asko idazten. Eta benetan orain ikusten dela mugatua dela. Oida, guztiz mugatua da. Niretzako klabea da, musikan, tipo bat, enegarren aldiz egiten kanta berdin, eta pentsatzen gaina, idela kontatzen zerbait superberezia, eta ni horrek pereza haundi ematen dit. Bai, orain, karo, ezberdintasuna da, self-conscience hori gu asko handiagoa deko, zu orduen bapatien munduari begira zaude, benetan, eta azkenien artea hori da, ez da, munduari begira egotea. Claro. Bai, aizu goza bat, guztion arira, olain ziartek hemen eontzanean, botazigun, esantzegun, emakumeek bere emozioez, bizitzaz, intimitatez, hitz egiteko eskakizuna dezuela, edo prestatasuna eskatzen zaizuela, beti entrevistetan, da bitara espero da hori, egiten dezuena musika eta zaizerez, hori eta literaturan ikusten da nola, ateratzotenean emakume askot liburu bat, derrepente galetzen zaina berden, autobiografia, autofikzioan. Ze esango zenukete, ze gizoneko zenuke ikusi hemen eserita gure artean horlako elkarrezta formatuan, eta erantzuten ez dituzten galderak erantzuten? Ja, hombre, batzuk, Zerrenda pribatuki pasauko dutzu, Egia da, herri txiki bat garela, eta izena jarri behar diela mai gain, edo zer gauza esan daia izen bat esaten dozula, eta egia da ez dut nahi inori dardo bat bota. Baina gero pribatuki pasauko dutzu, hemen zerrenda bat. Igertzeko beste norbait, ez? Piskat sentitzeko beste olagarro bat itxasotik kanpo, nahiz da olagarriak esan esaten da hori, ze? Olagarroak garaje baten da? Bai, uste baitare, askotan, eusten degula, komitzango dela aquello de rollo, engo dela superdeseroso, eta igual. Igual ez, Aizu. Zen nik uste dut, gero, barruen, danok dekogula elkarsketa hau erantzuteko gogoa. Baina egia da, batzuri egiten zaiela da ez batzuri ez. Zarantzi, eta denetan da interesante erantzutea. Osa, nire izautu, jo sé, berentzetzen dene, osa... Baina ez dugu zenik esango. Baina, interesante zango da, gero pasai guzu mesez zerrendatxo hori, eta hasikoa urrengo demoraldeako deitxoak egiten. Zura gara. Eta bertzen bat lortu nuen ekartzea. Ate bat izten entzun dut, baina ez da bila izerik. Bira oso erori da, kendu erropa euritik. Ezin da musurik eman, ez horrela ondo dago. Gitarretxean ez du zait, gau berdia da. Zola bat daukat barruan, ez zaitut ondo entzuten. Mugitzen ikusten zaitut, egon geldi mesedez. Zora bihatzen hasi naiz, ez dakit nora noan. Ezen batu gehiago ja, etzan derra daukat. Ez egin garrasi berriz dena entzuten du gertu. Mundu guztia dago zain, tani ezin naiz agertu. Esan norbait etortzeko. Durangon egon ginen zurekin, duela ja, 2 urte? 2 urte. 2 urte. 2023. Oida, 2023an. Eta karta bat atea ganizun pixkat, hasiera zen zure ibilbidean 0 de enero hasiera, eta 10. arkanoa, atea zitzaizun, beti aldatzen dut izena, kartani. Zea, zoriaren gurpila. Zoriaren gurpila, eskatzen zin munduaren gurpila, berdin. Zoriaren gurpila. Ez da batzen duzun? Bai.
Kontatu genizun historio motz bat, bine igual esan aia hola zehatzago kontatuko dizugu, eta Vale. ikusiko dugu, oain arteko bidean identifikatzen duzun, ez? Energia hau nunbait. Arkano nagusitan erdian dago zoriaren gurpila, eta zoriaren gurpila bada puntu bat, bueno, arkano nagusitan aurrera zoazen enean, lehenengo da, helduarora iristearen ez, garapen pertsona bezala, zaude oso, igual, ez, erreferentea jasotzen eta horrela, bigarrena da emantzipaziotik eta lehenengo krisia datorkizunean, eta horren inguruko lanketa bat, eta azkeneko aia da, espiritualagoa, hau da kolektiboagoa, eta gehiago zabalduta ez, gauza ez horren zehatzetara edo abstraktuagotara. Eta zoriaren gurpila horrerdian dago, batean bada momentu bat konturatzen zena den azte handia den, eta zuk ze gutxi daukazun ez, hor benetan eragiteko, hau da, zuk zure egin ezakezura, baina zoriaren gurpila giratzen dura, munduaren gurpila bezala ulertu daitekena, zentzu horretan ez, ez dagoela zure esku goian edo behan zauden. Eta zoriaren gurpilak tradizionalki horri ikusten da ez errege bat erortzen dela gurpiletik goian zegona, eta daude bi ezagien esfingeak edo bi irudi hor gurpilari bueltak ematen, eta erregearen esku ez dago ez. Orduan, zoriaren gurpilak ez izu esaten zorte hona edo txarra izango duzun, baizik eta zoriaren gurpila azatzen zaizunean da pixka bat ulertzen duzula, ez, bizitzak daukan ziklizidade ritmo hauek ez daudela zure esku, askotan ez ditugula ulertzen, zergatik gertatzen diren gauza batzuk, eta zoriaren gurpilaren mugimenduak ulertzeko gaitasuna daukazula, hau da, gurpilaren erdian jartzen zarela eta bueltaka ikusi ditzakezula gauzak egiten saiatu beharrean, ez gurpilaren gainean jartzen, ze horrek lehenago edo beranduago ekarriko du gurpila buelta ematea eta zu gainetik zapaltzea. Amen. Ez da gizar, osea, guztiz. Osea, ezin izan du nobeto azaldu. Nik sentidu dudana. Eta sentitzen dudana. Eta uste babitu. Guztiz hori izen da. Niretzako, ez da zer esan be. Osea, geratu naz speechless. Aian, speechless ez geratzeko proposamen badaukagu zuretza dela. Nahiko zenukin tiratxo bate urrengo asteko kontzertari begira. Vale. Zierra de gira batiteko. Venga, laburra. Aukeratu... Eta itxoene honi buruz, gero esan dugu azkenengo kantua jarriko dugula. Bitu zer dan, zenietzako nire kantu favorita bihurtu da, bera gauza oso konkretu bat buruz egin du, baina extrapolatua... Kontatu nahi bali mazu zein den, eta hori habla, jaserra egin dago. Chappell Ronen, Good Luck, Babe, kriston pila gustatzen zait kantu, superkonektatuta nago, berak bere zerbait konkretu hori buruz esaten dau, baina niretzako extrapolatuta, zuk esan duzun honi, esaten dau, Good Luck, Babe, you'll have to stop the world just to stop the feeling. Mundua galditu beharko dozu, sentitzen zabizena gelditzeko. Ezin da. Tordun pixka da zoriaren gurpila da, jeitsi hor goitik, eta jarri erdian, ez dozu, mundua ez da geldituko, ez ara hain zera, good luck, babe. Orduan, perfecto. Vale, aitzena. Bueno, ez dugu paripea egingo, lehenago ja aukeratu du. Bai, aukeratu dut bat superpolitxe. Karta sorta bat, eta karta sorta hori da. Hoi da. Daukagun proposamena tirada motz bat egingo dugu, hiru kartako edo lazea. Luzeak batzutan gehiago, denbora gehiago bat eta batzutan igual informazio gehiagi, ez da, askotan oso argi-garrigoak izan dira motzak. Proposamen bat izan daiteke. Vale. Zuri egoitz beste bat okurritzen badin zaizu, bat izan daiteke zer espero, zer egin, eta aholku bat. Izan daiteke zer askaztuta zer utzi release receive, ingresez etortzen zait. Eta aholku bat. Hori, release hartu eta receive eta alku bat. Deitxira bat da, osea, como zera bat eta zer askatuko et. Niretzako, potentea da energetikoki, pero denero bukatzea. Vale, edarki, ia, a ver. Ai, ne. Zetensio. Ke ba? To stop the world is to stop the feeling good like babe. Ez dakizu ez zegoai den artista kantatzen, entzutea gure onduan, hola, kapela bat batean. Ez que gila da, olatzei azken nion eskatu bine, olaia intzertek ere egin zuen. Olaia ze majak. Bai. Egoitz, mesedez. Bai, hombre, bai, behar da. A ver. Venga, ba. Izerrin biot? Osa, bi aldi zatitu, hiru monte gelitu behar dute, eta itxoin. Esaten da, ezkerra edo eskubia zehazu. Eskubia. Bale, orduan, ezkerra se suposatzen da intuitiboagoa dela. Beste ikasiagoa, ez? Bai. Bale, urduritasun. Vale. Release, receive, eta...
Bueno, atera da dena lurra. Orduan, baizea lurra, argita garbi. Eta bat alderantziz, ez, esan dugu. Eta dena, ez ez denak ez. Orduan, bueno, hemen asteko askatzeko, ezakit, naiz nik harta bateatzen. Lehenengo, askatzeko, badago pixkat hemen gailurraren sensazioa eta hola. Mendiak. Bai, orduan, izan daiteke ez, hori atzean uzteko, ez, prest egon behar duzu edo bai, eskerretarako da, ez, kontzertu, pum, hori ja emateko, igual. Oia, izan, fuertea da pixkate. Eske, bai, oso bai, bai. Jaso, eta hemen nik, oitz laguntza behar dut, ezakit izan daiteke, jaso, aldrebes dago, orduan, izan daiteke, edo, Receive, release. Ez, release, receive. Orduan, release da askatu, hau da botako duna, eta gero jaso, izan daiteke, ez aurrera begirakoetan edo, bai, bederatzien urreak dauka egonkortasunarekin zer ikusia, ja zuk zure lorategia egitearekin, eta hor segurtasun bat, orduan izan daiteke, ez horren beste ez, nik bi interpretazio ikusten ditut, bat izan daiteke ez horren beste jarri horri begira ez, etxeari edo energia horri, edo izan daiteke ere, ez dakit zer esan barru migarrena. Ez hau gero kontatuko zu pribatuan. Bale. Eta gero, aholkua da, etxeko Andrea da, nolabait esateko, gozatzeko espazioaz, gozatzeko nolabait esateko, ez, bestei prestatu duzun horretaz, eta placer horretaz disfrutatzeko, momentuan egoteko, eta pixkat, klaro, nahi etortzen zait, kasu honetan, delako tradizionalki edo, ez, etxeko Andrea, baten sartzen zehala sukaldean, eta hola ez, janaria musei goxua, ezakitze orduan. Gobernanta bat. Hoi da, eta orduan espazioa bek izan behar du, sentituko dugu, eta aholkoa da hor ez murgilduzu, sentituko dugu hor dauden gauza txikiak eta prestatutako guztia energia regongo da. Wow. Beste porika. Bai, imarko urta Bai. Wow. Vale, Izaro, ez dugu aldera berezirik egiteko, ez dakizuke nahiko zen euken zerbait galdetu ekarri kuriositatea sortu izun zerbait. Hombre, galdetuko nizkizuke pilo bat gauza. Oin, jumbieran etxera, eta ez dakizema programa dauki esuezen, baina danak entzun behar ditut. Hasi bigarren denboraldiak intze bai. Lehenengo denboraldian daute, 25. Ene ama. Baina danak entzun behar ditut, oin. Bai, noski. Emango izkizuko negazu klabe batzuk, ez ditugu esango. Bino, bueno, ez? Zintzuk entzuk ditzakezu nola bereziki. Vale. Eta... Baina, ez dut zuet bez listo, hortxe, ederto, eskerrik asko. Bai. Ez joa, Izaro, izan da guretzako opari politu bat, zuetorri izana, negeren aspeldikan zuet hortzea, hartaz izan da guretzako opari bat, eta nibentzan hau super eskertua, eta mentxera bedaula super eskertua, eta opaizu oberena, beken eta baita ere aurrerantzen, zer emakigu hau dela hori ez, itxira bat, gauzak izten jakin bar da, eta eskertu hau itxiretara, gauzak etorriko da ziurnik, hortaz, baita ere gotxu, gaituzu, entzuten segitzeko, eta hori xeuraltikan eskerrek eman. Bai, mila esker. Zuei, que bai. It's fine, it's cool.